Esteban Artuleku espezialistia behurtuko dazkanien. Peña Garikanoren bertso bat entzungu, etxe dabilen liburu saltzailea da. Peña, desesperatu xamar dabil ez duelako zer saltzen. Entzun dezagun? Lehenengo hartu nauzu, goxo eta xamur, eta orain ez zaude, zu bat ere. Maltzur. Honek eman behar dit, makina bat, Egur. barkatuen barazoak, agur, agur. Agur. Agur esan digu, guk badakigu ez diogula agur esango, baina zenbat asmatu ditu? Guk agurrik ez, guk bertso entzun dezagun? Lehenengo hartu nauzu, goxo eta xamur, eta orain ez zaude, zu bat ere ziur. Honek eman behar dit, makina bat egur. Ondo. Barkatuen barazoak, agur, agur, agur. Barkatuen barazoak, agur, agur, agur. Ona, bi bai, eta beraz, 100 puntu gure mutillo markagailura.